zenbat gauza kontabilizke, lehenengo gauza, nik nola ezagutu nun gure auzo hori. Lehenengo aldiz, Don Cornelio, Altzako parrokoa zen. Don Corneliok deitu ziren gogo jardunak emateko gogori neukan, hitzaldi horiek, Garizumako hitzaldiak. Eta bere hitza gutxi horrelakoak izan ziren. Bai, hor erdian daukat, Altza erdian daukat auzo bat, eta danak erdelduna dira, eta kejatzen dira, hemengo elizkizun guztik euskeraz direla. Eta behik ez dutela ulertzen, da pixka bat utzita daudela. Nahiko luketela zeo zer erderaz entzutea. Eta nik eskaini diet gogo jardunak, hitzaldi horiek, eta onartu dute, etorriko alzinete, bai, nola ez ba. Eta nik juten nintzen egunero, azte osoan, Herrerako eskileretan gora igo, oinez, tranbia autobusa hartu, eta gero oinez juten nintzen goraino, ez zegoen goraino autobusik, eta goian nire hitzaldia ordu erdi, 3 ordu laurden ematen nun, eta gero Akularko emazteak, hango andrak, jisten nindun zeharaino, Herreraino, eta Herreraino autobusa hartu, eta nire etxeraino juten nintzen. Eta horrela, azte osoa. Eta ondo akordatzen naiz behin baten, pixka bat, sexualitate o familian seme alabak lortu nola ekarri, ez nola baizikan, problema hortaz, hitz egitea nahi nun, baina han parrokian jente asko sartzen zen, ez bakarrik gogo jardunak egiten ziranik. Eta orduan, egun horretan sartu ginen sakristin, eta han egon nintzen izketan. Eta gero bere historitsua dauka. Behin baten, handar batek esan zidan, bere semea hitzaldi horietatik etorri zala. Eta nik hori behin kontatu nun beste emakume eta aurrea, eta batek esan zidan. Horren semea, hainbeste seme ekarri dituzu egun hartatik. Hor nik uste gabe seme pila bat dauzat Altzan. Eta hori etorri da mundu ontara eguneitako hitzalditatik. Hori izan zen lehenengo nire ikuspegi Altzakua. Baina nola jisten ginean ja nahiko negu etzen, baina nahiko ilun, ez dut ikusten ezertzo ere. Eta gero, Altzan, batez ere talde, jesuita talde bat hasi izan lanean, eta talde hori gero eta handiagoa eta gero eta sartuagoa gauzetan, da hoien buru egiten zuena Ignacio Larrañaga, gure etxeko zuzendaria. Eta horrek behin baten eskatu zidan Altzara juteko hango guruzbidea zuzentzeko berarekin batera. Ni jo nintzen berarekin, gaua zan, da ez nun ikusten ezertxo ere, ez nire konturatzen, ez nunengoen da zer zana. Jonginan, oin badakin nun, zelekutara, rotetara, vecinos, asociación de vecinos, horti sortu ginen. Hartuko urutzea eta junginan, Santa Horrara sartu, han bolta osoa Santa Horrara eskinan eman, eta berriro zeraino, Barsol kaleraino. Eta hor bitarte hortan euki genuen guruzbide osoa. Eta guruzbide hori bukaeran, nik zeari nire nagusiari, Ignacio Larrañagari esan dion, zuta oin esaten badi eta hori ez dela nahikoa nik gurutze bat ekarri bizikan, Kristo benetan osorik, hemen parroki bat sortuko genuela, zer iruditzen zaizu eta oso ondo, esango diet. Badakitzue, hemen doktorro egera, momentu batzu zuekin egotera, zui laguntzeko, baina nahiko genuke onera gelditzeko etortzea. Eta nik buruz botan nuen gauza, handik urte betera bete zen. Eta de repente, baiezkoa, ez zen normala, gure artean ditzegon parrokirik. Eta horrela, bin baten Miguelek eskatu zidan mesa bat ematea. Eta mesa hori izan zen, rotetan, hor, zeukaten asociación de vecinos, hori zeukaten bere tokia, eta nik egun hartan hor eman nun mesa. Badakit lehenago, horko denda bateko, Altzako denda horin, zintzu ziren, Altzako German, Altzako Euskaldunak, denda bat erropak da saltzen dutena, Zugaztik zeukaten leku bat orain dikan bete gabe, bako bat erosita.
Eta orduan lehenengo mesak hor eman ziren, zugazti. Hoiek Miguel Etxeberria, bera bakarri zegoen. Eta gero, niri behin eskatuta, junin zan, eta nik emanun beste leku hortan. Bere etxera juntzan egun hortan, igande hortan.